Ni Iñaki Marrara naiz, 33 urte dauzkat, eta juvenil nazional mailako entrenatzailea naiz Bergaran. Temporadia bukatu da, aste batzuk pasau dira, baina ja ekinez, berriz be 2008 denboraldia prestatzen Iñaki. Bai, hori indala gutxi bukatu ginua, baina gehiago esan da, uztailan itzen dugun entrenamentuak gehien bat dira, ikusteko ze nibeletan garen, o ze errefortzu inbiadian, gure artean ezautu eta horako gauzak itxeko. Gehien bat hori lantzen dugu uztaileko entrenamentuetan, harremanak itxia gure artean, eta taktikoki gehiago ja, bustuan 12an hasiko ga, eta hori ja sartuko ga, gehiago ekipuan. Bergara betik ino postua ez? Bergarak eta Bailarako talde gehienak etxekoko jokalarixekin egitea taldiak, baina gauzia dana da, nazional mailan zozer gehiago behar dela. Bai, egisa da, gure nazional mailako lehenengo urtea Joan San urtean izan zen, eta ia bintzat esperientzia punto hori daukou, Joan San urtetik eta ikusten duguna da, postu espezifiko batzutan Bergarako jendiakin bakarrik ezin dugula konpetidu olako ekipuen kontra. Orduan, saiatzen ga, postu espezifiko hortan jendia hartzen. Baina, 80% Bergarako jendiakin itzen dugu eta bestiak kanpotan. Eta horrik ezagutarazteko, apurtxo bat taldia egiteko dia uztaileko lehen hartu eman honek, ez? Hori da, gehien bat hortarako da. Azkenean kanpoko jendia basai etxe jakue, lehenengo harreman hori Bergako jendiakin, baina gu guztot gauza horrek oso ondo itzen dugula eta jendia oso posi bukatzen dabela gurekin. Nik ez dakit Iñaki Mardaraz entrenatzaile dan 5 urte honetan, igoeratik igoerara ibili da, kasualidadia izan leike, baina igual ez, edo? Nik uste dut gehien bat ez dela entrenatzailea bakarrik ez da nire gauzia bakarrik. Nik uste dut Bergara kirolekartea oso ondo dabila lan itzen arlo askotan, futbol basian esaten dana. Generazio oso onak egon dira oin arte, ez dago, azkenengo 5-6 urtetan bai Reala, bai Aleti, bai Ibarrera, jende asko junda, ez dakitzen bat dian, exactamente, baina igual 9 esango nuke, o 8, hori ez da nire lana bakarrik, hori atzetik dagon jende askon lana da. Eta nik uste hori baloro biogula, azken urteetan Bergara da bilena itzen mutikuekin. Baina gero talde batek hainbeste igoera lortzia, hor ja, entrenatzaile baten eskua badago eta kasu honetan zuria. Bai, hori izan alda, nik azkenian saiatzen naiz mutikuei erakusten ni dakidana, nik gaztia naiz, futbolean denbora asko indot, baina onjokan aurten ikasi dotena juvenil nazional mailan asko izan da, oin arte esperientzia gutxikin, ikasketa bai neukan, baina gutxi, baina aurten usteot asko aurrera pauso bat eman dutela futbolian, entrenatzaile moduan. Esango neuke orduan, bai jokalarixak eta baizu, eskuti zoiazeia ikasten eta azten, ez? Bai, nik uste dut azkenian konpetizioak itzen dotzula hori, ikastia, bai momentu txarretan, bai momentu honetan. Joan San urtean adibidez hasi ginean, Realan kontra jolastu ginean, azkenengo minutuan sartu zozkuen, gero alabesak 5 sartu zozkun, ematen zegoan, hemen bukatzen da temporadia, gurua, mundua, ez dakit, eta bueltia man jaun, da poliki gure artean, kriston entrenamentuak itzen, egunerokotasunean kriston lana itzen, eta hor dare fruituak. Eta isa, etorri zan beste igoera bat, ja azkeneko mailara, ez dugu besterik. Bai, hori izango zen, inoezek esan pentsatzen hori. Eta inoan emaitza ratxa bat, ez dakit 7 partido galdu barik izan zian, olakon bat, eta hor postuak eskalatzen junginan, eta gu sinisten junginan bai, eta ekipua sinisten junzan, baina azkenian nik uste dut gasolina bariko aia ginala sprint finalera eta ezin izan ginoan lortu. Baina, posik. Gabiz kategorisa importante bati buruz beraiten, hau da, exigentzia maila handixa da, kompromiso maila handixa da, eta temporada danak dira oso luzia. Bai, nik uste dut hori pasau gaula. Azkenian, olako uste dut egin nuala aste santuan aste bukara bat libre eta gabonetan aste bete. Beste dana izan da, iraietik hasitza ekaina bukaerar arte, bukaerar arte esango ginuan, partiduak, aste bukarero. Azkenian, olako ekipuak, ez ga profesionalak, mutikuak be ikastolia dauke, gauza asko dauke. Orduan, saia itxe jakue bai, dano itxe gau saia. Nik uste hori dela handikapa Bergara batek daukana kategorisa hortan, ez? Beste struktura batzukin konparauta, bai Aleti, bai Real, bai Alabez, hortara dedikatzen diela bakarrik. Zuk futbola laga eta entrenatzaile laguntzaile hasi zinen horretan,
zeure burua ikuste zeben puntu honetan? Ez, txikitatik gustatu izan ja futbola, baina, esan zosten, laguntzaile moduan sartuko za juvenietan da, nik, futbola gustatzen jaten, da, laguntzaile moduan, eta aurrera pauso hori eman. Baina neban pentsatzen momentu hortara jau grintzala, nazional maila batean entrenadoren moduan, baina ematen da baiet. Eta atzera begiratuta, zer agotu goguan infantiketan hasi zen Iñaki Artaz? Nez akordau egiten. Ni akordatzen naiz, gure kinta oso ona zen, juristikamente nik uste dut kinta oso ona zeukagula. Kadetetan egon ginen apunto igotzeko, ez ginuan lortu, azkenengo partio bat hor Tolosan, galdu ginuan, eta gero juvenietan bai lortu ginuan Euskal Mailara igotzea, juvenil Euskal Mailara igotzea. Joare moduan lortu ginuan, bai. Kriston esperientzia izan zen, eta ni mutikuei hori juneiz esaten, ostra, ni bizitakua izan zala ascenso hori juvenil den horretik, juvenil Baskara izan zala guretzat, la ostra. Eta joan zen urtean ja lortu ginuan ja, Baskatik nazional mailara, basan kristona, eta urte esaten hotzen, ja, division den horre igotzen baga, ja ez dakiz esan, ja, orduan, horti hori abizka, futbolistikamente. Gero seniorretan bebai, astensua lortu ginuan lehenengo ekipuan, regional mailatik preferentera. Baina horrezko regionalera bai. Hori politxa izaten da, baina nik uste dut kadete etapa eta juvenilak futbolian seniorra baino askoz politxa badala, nik uste. Eta beti izan da Iñaki atezaina? Bai, beti izan ez. Nik uste dut jugare moduan txarra nintzala eta, el que sobraba portero eta portero jarri nintzala. Eta atezain moduan ze moz? Ez dakit hori beste batzuk galdetu, niri ez dakit. Zuk disfrutau dozu, ze gainera Bergaran egon ziten eta gero Antzulan bebaitia pare bat urte. Bai, ni disfrutau portero moduan, ez da nahiz izan, ez dakit, baina, disfrutau dut, nahi neban ahitzen. Antzulan kristo esperientzia izan zen, 2 urte jende berrixia zautzen, kriston grupuen ginoan Antzulan bebai eta oso pozik. Diferentzia bai egongo da, ez da? Galaiontako kadete mailako futbol talde batekin eta zuen garaiko kadete mailako futbol taldeekin. Bai, nik uste dut futbola orokorrian aldatu indala, osea, futbola orokorrian aldatu inda, entrenatzaile guztiak ikasketak itxera obligauta dare, entrenamentu metodologia beba aldatu inda, dana doia mejoratzen esaten dana, ez? Ontxe, lehen ematen zeban, tortzen ginen entrenatzera, itxe ginean pila bat, partido bat, eta etxera juten ginen. Ontxe hori ez da balio. Osea, ontxe ja kadete mailan bebai, exigite dutzue entrenamentuak itxen metodologia arabera, gauza diferentiak, osea, asko aldatzen dabil futbola, nire ustez. Profesionaltasunera heltzeko oso txikitatik hasten dira, ez? Gauzak hori, metodologia, helburuak. Bai, nik uste dut hori, azkenian, Bergara Realeko klub konbenidua da, eta Realak erakuste dozku erek erabiltzen debena zubietan esango zana, ez? Eta gu saiatzen gaba modelo hori kopiatzen esaten dana, kopiatzen, entre comillas, gure erara ekartzen, baina, haren gauzak ondo itzen dira, hori ikusten da ondo itzen da biztela Realak, orduan guk antzera ibiltzen ga, ez? Eta hori, guk planifikatzen dugu astea, aste arte, aste azken da hostirel diferente, eta egunero preparatzen dugu entrenamentuak, azkenean guretzat, saia da. Lehen komentatu duzu gainera, zeuentzako denboraldia luzia egiten dela, ez? Azkenean bakarri bi aste bukara libre. Bukatzen danien, pentsako zuen, ja, venga, sagabo, onaino. Baina gero, hainbeste enkantzatzen dago futbolak. Bai, niri, justo lehen komentatu zutena, ez? Bukatu noan, osea, indar barik esaten dana, indarra ez neukan segitzeko. Osea, segitzeko esaten neban, deskansu abia hor, porque azkenian lanian, 8 ordu. Tortzeza ona, preparo diozu entrenamentua, porque ya ez da balio edo zer gauza itxia, bez? Porque mutikoak konturatuta dare, o konturatzen dira bai, ikusten dabelako osare sozialetan ostakinun, entrenamiento mota diferente asko. Orduan ja, ez da balio pila bat partido bat, porque ja horrekin ez dira konformatzen. Orduan preparo inbiozu. Preparo inbiozu, orduan lanetik urte inbiaza eta preparo inbiozu. Aurkarixak bebai analizau inbiozu. Gare staff teknikoan 4 pertsona, 3, baina ez ga bizi horrenak, orduan horredanak poliki temporada aurrera baina ginean konsumidu itxen dau, eta temporada baukatzen dozu eta kantzauta esaten dana, baina ilusioakin berriro jarraitzeko, hau futbola azkenian. Baina hemen zauz, eta estafa hortik ibiliko da, eta laizter batean etorriko dira jokalarixak. Nik ez dakit, honezkero zehaztu dozuen helburun bat, zaten naue pretemporadan
Ianan lana gero ikusten dela temporadan. Nik eixen bat, hasieran komentaututen uste dut, ez? Uztaileko entrenamentutan, bueno, atzo berro egin ginuana da, joan zen urtean lortu ginuana, temporada bukatu zanean ez ginuan baloratzen, ez? Geratu ginen, ostra, ez gai igo. Ze pena. Hori da. Baina ni saiatzen nintzen, mutiko izaten, ostia, justo kontrakua pentsau biako, ez? Osa, indoguna kristona, orduan, abera urten, aiego lekegazen maila hortara, bintzat. Bentet, joku mailan, disfrute mailan, eta gero emaitzak etorriko dira, ez? Nik uste dut importantiena dela kompetitzea. Osa, kompetitze hitza da, partido guztietan, partido barruan egotia 95 minutuak, ez? Eskatzen jendin mutiko egeixen bat. Porque partido batian azkenean, 95 minutuan gauza asko pasaulik dira. Orduan, zuk prepatzen bozu partido bat 10 minuturako bakarrik, galtzen bozu, osa, gola sartzen bozu eta ja ekipua bajatzen bada, o nivelez bajatzen bada, kategorisa honetan pasatzen dela, nivel asko dagoela, eta apurtu itzen dabe partiduak. Orduan, ze sortu lehike dago horrek ekipuan, 3 partido segido 5 utz galtzen bozu, animikamente aste barruko lana bajatu itzen da, eta orduan ni saiatzen izena da, partidua galdu irabazi, baina galtzen bozu beti partidua barruan egotia, ez? Galdu, baina partidua barruan egotia, astearteko entrenamentua erreza huitzen. Ulertzen dut, entrenatzaile izateko tituluak eta biharriala eta eskatzen dituzte gainera, baina psikologia titulua be gaizki izatorten, ez da, psikologo lanak egiteko? Bai, azkenian urte guztian, mutiko guztiekin, ni gaztiekin hau nian 15 eta 18 arte, ez? 3 urteko diferentzia hortan. Nera bezaruan bete-betian. Bai, batzuk dare, goten dia danetik, batzuk dare oso futbolara esto, beste batzuk dare, beste gauza batzuk dara, saiatzen gadanon artean, erakusten momentuak, ez? Juerga dagonean juerga, futbola dagonean futbola, azkenean dana ikasi da. Osa, dana erakutsi da. Bai, egizan handa da, edade zail bat, ez? Porque azkenean bakoitzak diferente pentsatzen dau, eta bueno, psikologo lana behitzen du, baina bueno, saiatzen gabiltzak. Gu adia diogongo gara eta zuen emaitza jarraituko ditugu, ez dakit izango den goiko tope maila hortara heltzia, baina bentzet disfrutau eta segi eragiten. Azkenean, arrobiko lanak egiten den emaitza gero, senior taldiak, talde nagusiak be behar ditu, jokalarixak. Bai, egizia esan da, atzo ikusi noan, seniorra dabil gure hostian entrenatzen, eta honetan ekipo ikusten da, 20 baseren, 14 ni entrenutako da zian, 14 esate gaitxik, eta zaten nago, jode, zeo hona be bagabizitzen, ez, Bergara, kirolekartea, osea, 14 pertsona juvenitatik salto hori ematia lehenengo ekipora, 14 ez dakit, igual 10 dira, ez dakit. Osea, zaten numero bat, baina bai, osea, 10 seguro zerela. Orduan, postasun hori emate ostan niri bai, ez, juvenil mailan entrenatzaile moduan, da gero salto hori itxia. Egiz esan da, nire atzetik datorren jendia bek kristolan itzen dau, eta nik uste hori dela bidea, ez, segitzia bide hontan. Gehien bat ikusten dielako emaitzak, joan zan urtean gure ekipotik 2 junin dira, bat Oier Kueba, Oñaterra aletira junda, joan zen urtean Beñaldarrea jun zan aletira, Beñaldarreak selekzioakin debutau da, orduan, zehose ondo gabizitzen, uste dut hori dela, dirazleek Bergara da biela itzen. Basegi bide hortatik eta gu egongo gara, zuen garaipena kontatzen. Iñaki Mardaraz, eskerrik asko eta zorte hon. Eskerrik asko zuei.